Egun on guztioi, gaurkoan urteurren baten barri emotera gatozkizue. Izan be, aurten, 75 urte beteten dauz Belatxikietako baselizak. Eraikin horrek, 11 historio jasotzen dauz eta milaka une polit eta desberdin lekuko izan da. Eta hain zuzen horregaitik, gaur egun gure nortasunaren ikur bat be bilakatu dala esain geinke. Belatxikietako ermita 1949an eraiki izan. Garai hartan, Artaldeagaz bertaraino joaten ziren artzainentzako leku sagradu gisa. Izan be, artzain askok ezin izaten eben igandetan mesara joan, eta Emiliano Zuloaga jaunak hauen beharrak entzutean ermita eraikitzeko konpromisoa hartu eban fedearen eta iraunkortasunaren ikur bihurtuz. Alan, baseliza, leku sagradua izateaz gain, Zornotzarron konpromisoaren eta elkartasunaren lekuko be bada. 75 urte hauetan zehar, ermitak bilakaera handia izan dau, eta garai barrietara egokitu da. Gaur egun, Zornotzarrentzat alkargune esanguratsua bihurtuz. San Inazio egunean, hasi eta Gabonetako ekintzetaraino, Belatxikieta beti izan da ospatzeko, hausnartzeko eta partekatzeko lekue. Gaur, urteurren hau ospatzeko, Zazpitxaboleta liburuaren aurkezpena dugu. Liburu hau, Belatxikietako historiari egindako omenaldi bat da. Honen jatorria gogorarazteko eta gure memoria kolektiboa bizirik manteniuteko aukera emoten deuskun iraganari egindako begirada bat. Belatxikietako espiritua eta leku honek guztiontzat dauen garrantzia biltzen dauzan obra bat da. Urteurren honek, gure baloreak eta ohiturak bizirik mantenidutearen garrantzia gogorazoten deusku eta aldi berien berezi eta bakar egiten gaituen hori babesteko alkarregaz lan egiten jarraitzera animetan gaitu. Beste hainbat urtetarako izan dadila. Ainoak esan lez, Belatxikita, Amoribeta, Etxanoren eta Zornotzarren historiaren parte garrantzitsua da, eta urteurren hau berezia da guztiontzat. Horregatik, 75 urteak ospatzeko antolatutako jarduerak oroitzapenerako jarduerak dira. Ermita eta horren historia balioan jarri eta urte guzti hauen evoluzioa autortzeko. Programa gaur arratsaldean bertan hasiko dira, arratsaldeko 7:30 Zazpitxaboleta liburuaren aurkezpenagaz. Ondoren, liburuari loturiko erakusketaren bisita gidatua be eskainiko da. Liburua Juan Martin Iriondok idatzi dau eta Baselizaren eta bere inguruaren historiari begirada zehatza eskaintzen deutxo. Eraikin emblematiko honi eta Baseliza zaintzen lagundu daben pertsonei omenaldia eginez. Domekan, ekainak 23, mesa eta postontzi barriaren bedeinkapena egingo dira 12etan eta segidan Belatxikieta inguruan artzain lanetan aritu diranei omenaldia egingo jake. Ordu batetan, otordu txiker bategaz amaieran. Ohituraz, San Joan eguna, artzainen eguna izaten da eta horregatik Bagilaren 23an Belatxikieta inguruan artzain gisa aritu diren pertsonak omenduko doguz. Azkenik, uztailaren 31an, eguaztenean, beste mesa bat izango da. 11:30 ondoren txistulari eta iskolarien emonaldia egongo da 12etan. Eta Pantxo Balbuena mariatxiaren emonaldia ordu batetan. Eta orain, Juan Martin Iriondori pasako dutzat berba, liburuaren zetasunak azaldu daizan. Gaur aurkeztuko da nik egin duten lana. 5 urte segiduan egilina zen lanean emaitza da. Eta betidanik Zorrontzarrok ezagutu dugun guretzako haina referente handia da Belatxikitako ermitearen ospakizun hau omenduteko izan da nire lana. Liburuan, Zabaletik estura hasinaz datuak biltzen, segaitik Belatxikitan eta ez beste leku baten, betidanik Belatxikita izan da toki importantea edo referentea inguruko abelaskuntzarako, toki aberatza da, bai larreetan eta uretan, eta orduen betidanik hor egon dire artzain asko inguru horretan. Dokumentatuta daukagu 1884tik Ignazio Zuriturizak udaletxeari lehenengo permiso eskatutzenean txabola bat egiteko. Honek ez du esan nahi aurretik ez zirala egongo.
ostean, gero, Francisco Eluk eta baita Basilio Agirrek beste urte bat beranduago permisoak eskatu ebezan. Urtero, inguruko pastoreak hasi Aramotzetik eta Mugarraraino alkartzen ziran, urte batean Mugarraldean Sugarrin eta beste urte batean Belatxikitaldean Zazpitzaboletan, aseri batzar batzuk egiten ebezan, aseriek akabatzeko neurri batzuk ipinteko kuota batzuk jarri, izendatu kaseru batzuk, eta batzar honek egitezean urte batean Mugarran eta beste batean Belatxikitan. Belatxikitan egon zirenean 58an, urte horretan ja Don Emiliano Zuluagak inguruko lurraldeak ere erosita eukasan, eta Don Emilianok aurkitu ebasan bertako inguruko pastoreak batzar horretan. Eta honek bere kezkea azaldu etzien berari, ermita bat behar ebela. Badakigu momentu horretan fedeak nahiko indarra eukiten ebala, eta domeketako mesea galdutea nahiko pekatua zala. Hori zala eta Don Emilianok ezautzien arazoarik berak lagunduko utzira ermitea egiten. Eta ordeko gure ermitearen lehenengoko ernemina. Don Emiliano arduratu zan eleizeari eta udaletxeari baimenak eskatzen, eleizan momentu horretan egon zan Zorrontzan parroko Don Sebastian Larragan, eta Zorrontzako alkatea izan zan Pedro Jarza. Biak baietz emotzien, baiezko emotzien, eta Don Sebastianek luzatu eban Gasteizeko gotzaindegira karta bat eskatzen permisoan. Bertan, momentu horretan esan egon gotzainik, bikario kapitular bat egon zan, Don Jose Grau Baron, eta honek, bebai, zuzenean emonen ban baimena. Eta hori zala eta zuzenean hasi ziren lanak, 59 apirilean. Lan honek egin ziren auzolanean gehien bat, bertako auzokide, ingurutako pastore, eta diru aldetik lagundu eben Zorrontzar askok. Teles tabernan eta Elkojo tabernan ipini ziren orribalde batzuk suskripzio popular bat egiteko, hemen ikusten dozu ez, lehenengo eskerrekoan deko zuen nortzuk hartu eben parte lanetan, batzuk ordainduta eta beste batzuk borondatezkoak, eta gero bestean deko zuen, Don Emilianon batu ebasan voluntarioak edo diru emone benen zerrendea deko zuen hor. Asko eta Zorrontzar ezagunak dira. Eta holan apirilean hasi ermitea egiten eta San Inazio egunerakoia prestegoan. Azkenengo lana egin zana, izan zan San Inazio bezperan, urbedikatu ontzia kolokatu eben, zerak Feliz Uriarte Garamendikoak eta Kandido Uribarrik frantzesenekoak. Jaia bezperan hasi zan, bezperan zu artifizialak egon ziran, eta beragaz susto bat ere egon zan, udabarri hori oso zikua izan zan, eta horrik zu artifizialak gorantza bota zirenean, berantza jeuskeran zute txiki bat sortu eben, bertan egon jente asko egon zan, eta berehala amatatu eben. Eta urrengo egunean, izen zan izugarrizko jente pilua bertan batu zana. Argazkietan liburuan ikusten da, bebai hemen ikusten duzu zema jente batu zan, anatzeko panelean bebai, eta, badekogu egun horretako programa ere bai, Zuluagatar familiak gorde dauena hainbat urtetan zehar, hauxe da, programea, egon ziren ekintzak, eta hemen argi egizten dau, ezta? Programa de los actos con que se festejará la inauguración de la ermita en el término de Belatxikieta de Aramotz, en Amorebieta, construida por iniciativa de los pastores y aportaciones voluntarias. Argi daukagu orduen nortzuk izan ziren bultzatzaileak. Pastoreak ez ezik Ganguren mendi taldean, Galdakanokoa, eta Eibarreko Alpino Klub taldeak horrek ere beuren laguntzea emon eben. Eta, 59tik aurrera, bebai izan behar, 59 egun horretan, Ganguren taldekoak han ikusten dozue, Kainoetako tontorrean buzoi bat ipini eben, eta horrek ikusten da zelan, legokotasun moduan, Ganguren mendi taldea kartela ere agertzen da. Argazki horrek eta honek hemengo goiti bera dauzena bebai, Indalentzio Ojanguren erak eta gaur egun fizikoan dauz Gipuzkoako Artxibo Generalean. Datu kurioso bebai izaten da, hiru argazki honetan ikusten dugu Don Sebastian Larragan abeslariekaz,
behan aita Txantongo iria Karmeldarra sermoi emoten ermita ganetik, eta gero behan dekogu Andres Espinosa bere bidaieri buruz hitz egiten mesaren ondoren. Eta bere ostetxuen ikusten da udaletxeko ordezkaria Txusoagaz jai zibilari hasiera emoteko. Ondino bizirik dau lekuko bat, Agustin Legorburu Etxanokoa, Andres Espinosari erderaz entzun dutzena, karo, berak esaten dozte gaur egun, ez ebala ituten ezer. Baina, erderaz izan behar izan salako txarlea, eta bere bidaiari buruz hitz egin ebala. Bale? Bueno, gero, hori, uste dugu Belatxikita ordurikona, ekintza asko egin dirala. Konkretamente, dato kurioso moduan esango txuet, el liburu amaketa duzkuenak, mirarik, esatozten, no hubiese pensado que una ermita tan pequeña dice juego para tantas cosas, eta egie da. Ikusten badugu hor, Belatxikita gaur arte zenbat joan diren aldatzen gauzak, ez da? Dekogu hor, hasierako argazkiak, inauguratu zan egunekoa, berengo argazkian ikusten duzue, egon zan lehenengoko tabernea, tabernea ze izan zan, tabernea, San Inazio egunean 59 izan zan burdi bat eta ganean kupel bat. Eta hori izan zen taberna moduen zerbitu zana edariz han. Tabernean nortzuk ipini eben, Kojoeneko Anselmo Etxebarriak eta Martijaneko Iñaki Egiak ipini eben tabernea. Eta, gero horrek usten dugu, ez da, gauzak aldatuz joan dirala, adibidez, mesea hasieran emoten zan altarari begira, gaur egun emoten da jenteari begira, begitu momentu aretan, bebai, jenteak zelan egitean transportea, asto ganeetan, eta, gero ikusten dugu, ez da, aurrezkoak zan joan diren aldatzen, bebai, lehen santuari egiten ziran, gaur egun egiten jako, jenteari begira, horreko zue igezko aurrezkoa Paule Bikandik egiten deuena, eta, ikusten dugu, beste ekintza batzu Belatxikitan egiten diranak, ez da? Hasieran, Belatxikitan batzuten zan jente gehiago San Inazio egunean, urterik egunik gandiera salako, baina gaur egun, alkartzen da jente gehiago, edo Gabon Sarregunean, estren zornotzak eragiten duzen ekintzakaz, edo zornotza mendi taldeak urteari emoteko egiten dan, hori argazki, ez da? Eta maikan egiten dana. Gero tabernak egon dire hainbat urteetan, ez da? Hor tabernak eukie bezan Agustin Arestik eta Juanitak, Jesus Arestik eta Frantziskak, horre Putxadez epe bai, Belatxikita elkartea epe bai, joan dira aldatzen, baina mantenduz jaia. Gero datu kurioso moduan bebai dekogu zan, ez da apostuak egin direnak Belatxikita izpide hartuta, hasieran dekogu, ez da, San Antonioko gazte batzuk kotxe baten kontra karrera bat egin ebena, edo bolatokia inauguratu zanekoa, Sokatira, Karito Topekak, eta horre Lucha Libreko txapeldun bat exhibizio egon zan, J. Dantxariako Iker eta Begoña Lauzirika, Etxano San Antoniokoa mozugitarrea joten, gero anatzean bebai atxora dekoguz urteetan zehar erromeria zelan joan diren aldatzen, ez? Hasieran txistulari bategaz egiten zan dana, eta hori izan zan urteetan iraune bana. Baina, 1980 sortu zen inguruetako gazteakaz, holango jai komisio bat, eta hori hasi ziren ekarten talde batzuk, ez? Hor ikusten dozue Kepa Junkera gaztea sana bai, han urte bitan bere lehenengoko erromeriak egin ebasana, eta gero dekoguz Justo eta Kristo, Eduardo eta Felisa, Kristo eta Juan Ramon, Dare Morga Etxebarria eta Ola, Txalberdi, eta joan dire denborakaz aldatzen. Eta azkenik anatzen ikusten dozue, Belatxikitan zehar, urteetan zehar egon diren kuadrilen ibilbide bat, ezta? Argazkien kolore ikusita, bakarrik ikusten dugu, zelan doazen aldatzen argazkiak, ezta? Baina, fiketan basari arpegi guztietan, danetan ikusten da, pos arpegiak. Bai, 59an, 50. hamarkadan, 60koan, 70koan, gaur arte. Eta, hau da purtsu bete ibilbidea, ez da. Gero bebai, liburuan eta gero arrastien bebai ikusiko dugu, zelan egiten jakie, egin dutziet, homenaje txiki bat anonimatotik ateratzeko, ermita honen eragileak, bertarako inguruko hartzainei, hor ikusiko dugu, arrastien ikusiko dugu, laskao txikin bertso batzukaz, nahiko irudi unkigarriak izango direnak. Eta gero bebai, Belatxikita memorian gordetan dugu bakotxak geurera da gauza bategaitik eta beste bategaitik.
Atal batean hor ikusten dugu, Bela Txikita oroimenean fisikoan, eta bestean baia barru-barrutik, ez? Hori arrastireko itxiko dugu, zelan gogoratzen dugun bakoitzak Bela Txikita. Edo zergaitik gogoratzen dugun, edo zergaitik hain gurea sentitzen dugun, ikuspuntu desberdinetatik, beba izan behar dut, Zorrontzako ermitarik gazteena dala, baina dudari barik gehien bizitatzen dana. Ez da egongo Zorrontzan beste ermitarik, horren beste ikusten danik. Pentsetan dut. Ez, bai, ermita naiz eta sarratut egon atea, balaustreteko zenez, beti ikusten da barrokoa. Bai.